gozamena izan da, baina era berean halako responsabilidade, respeto zera bat, hau otsaila edo otsaila martxoa inguruan hasi ginenean, claro, Berritxarrak bezalako musika talde, fenomeno kulturala baden talde baten agurra dokumentatzeak alako bertigo txiki bat sortzen zuen, baina era berean ilusioa, aukera zoragarria, beste alde batetik begiratuta, amets bat edo nik aspaldi neukan era honetako proiektu baten, ez dut ikusten Berritxarrak izan behartzen edo ez, baina era honetako proiektu batean murgiltzeko gogoa edo banebilen gauza batzuk mugitzen, eta halako batean proposamen hau edo aukera sortzearekin batera ikusiten duzu egin daitekela, egingo dela, orduan jartzen duzu dana ideia hori aurrera eramaten. Ni elikatu naiz bi adarretatik nolabai, batetik argazkietatik eta bestetik taldekidekin izandako elkarrizketetatik eta kontzertuetan ikusi eta bizi izan ditudan gauzetatik, ez? Garbi neukan kontzertua gauza bat dela, behar bada alderdi publikoenak, komunikabetan gehien agertzen dena, espektakularrena, piroteknikoena, baina badago zerbait aldageletan gertatzen dena, errepidetan gertatzen dena, bidean gertatzen dena, eta berez denbora gehien okupatzen duena. Eta horri ere erreparatu diot, nola erreparatu diodan alaber letrei, ez da? Gorkaren hitzek duten indarrari eta duten karisma berezi horri. Hitz laburretan esan da, nahiko emozionala da. Gustatzen zait, argazkietan erretratatzen dudanaren nolabait barne mundu hori agertzea. Batzutan lortzen da, beste batzutan ez, baina inertzia edo nik uste orokorrean horren bila nola. Izan musika argazkilaritza, izan beste alorretako dokumentazio lanetan, baina da hori, sortzea irudiko protagonistaren barne munduan. Izan hiru taldekidena, kriukoarena, lan hontan saiatu gara hori bilatzen, alaitasun edo fatxada eder hortatik aparte bakardadeko, Gorkak esan du bezala, ez, bakardadeko momentu horiek biran askotan gertatzen diren, etxetik urruntzaude, lagunengatik urruntzaude, talde txiki batekin zaude ordu asko konbibitzen, orduan, gauza oso nagoa daude, agertzen diren bezala, baina beste barrura begirako bidaia bat ere badago, eta hori da gure apustua, hori izan da gure apustua.